1778 urtea. Frantziako iraultza baino 10 urte lehenago, Nafarroan. Epaiketa bat. Funtzionari elebakarrak eta elebidunak aurrez aurre. Herri euskaldunak eta eskribano belarri motxak. Zerrendak eta bar, eta bar. Zonifikazioa ez da bat ere berria, ez? Ikerketa honek ere erakusten duena da, urte eta mende asko daramatzagula gai berdinekin bueltaka. Historia beti errepikatzen baita. Zientzia puntu-puntuan. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren divulgazio zientifikoko podcasta. Emaiozu jaten adimenari. Ongi etorri entzule. Gaur zuzenbidearen historiara hurbilduko gara. Euskararen galera Nafarroan ulertzeko. 18. mendearen bigarren erdian izan zen prozesu judiziala eta euskararen atzerakadan izan zuen eragina. Gai horixe dugu izpide gaur. Hortaz, asko daki Amaia Alvarez Berastegin Nafarroako Unibertsitateko doktorea, ikerlaria eta irakaslea. Historia, zuzenbidea, euskera, salda badago. Salda prest dugu. Amaia Alvarez Berastegi naiz, zuzenbide departamentuko ikerlari eta irakaslea naiz, zuzenbidearen historian, eta justizia transizionalean doktore naiz, eta gaur egun irakasle naiz nupen. Batez ere 18. mendea jorratzen dut, orduan orain adibidez euskararen historia 18. mendean lantzerari naiz, alde batetik, eta beste alde batetik Nafarroako konstituzio historikoaren eztabaiden inguruan ere beste ikerketa lerro bat daukat. Zuzenbidean aditua euskara gaietan ikertzen. Zer ari zara, Amaia? Azken batean zuzenbidea euskaldunon eremutik kanpo utzi diguten beste eremu bat izan da, eta da, gaur egun. Euskarari lotutako gaiak zuzenbidearen alorrean sartzea uste dut dela ekarpen bat, euskararen alde. Banatu dituzten bi alorroiek jorratzeko bide bat, edo uztartzeko bide bat. Euskararen galera 18. mendean prozesu judizialen ikuspegitik landuta. Nolatan? Euskararen historia ikertzea ez da batere erraxa, hasteko metodologiaren aldetik erronka ugari daudelako. Alde batetik iturriak falta direlako. Euskara ia 20. mende arte eremu pribatuan mantendu da, orduan familia artean erabili den hizkuntza izan da, eta ez da gainera idatziz jaso historian zehar, ezta? Orduan dokumentu falta daukagu. Eta gero bestalde batetik, instituzioetan ez da erabili, batez ere Nafarroako instituzioetan. Egia da ere Bizkaiko eta Gipuzkoako instituzioetan, batez ere aro modernoan batzutan aipatzen zela, baina asko ere ez. Orduan Euskal Herri osora zabaldu daiteke metodologia erronka hau, ez? Instituzioak ez dute erabili, eremu pribatuan erabili da, alegia idatzizko dokumenturik ez daukagu edo hoien gabezia itzela dugu. Orduan bilatu behar dira beste mota bateko iturriak, historia hau ezagutzeko. Eta horrexegatik, prozesu judizialak iturri dituzten ikerketara jo du. Orain arte egin diren lanak bildu, errebisatu, eguneratu eta berraztertu ditu Alvarezek. Ze informazio dago 18. mendeko prozesu judizial horietan? Alde batetik prozesu judizial horiek ematen diguten informazio hutsa da, bizilagun batek egin duela beste baten kontra tabernan izan dutelako bronka bat, horrelakoak dira prozesu gehienak, edo behiak lapurtu dizkiotelako, edo horrelako gaiak dira gehienak daudenak epaitegietan, ez dira epaiketa oso sakonekoak nolabait esateko, baina erakusten dute gizartean nola bizi zen edo zeintzuk ziren beraien egunerokotasunean zituzten arazoak. Eta are gehiago euskararen aldetik erakusten digute zein kasutan erabili ziren itzultzaileak eta zein kasutan ez ziren erabili, ez? Komisarioak, notarioak, eskribanoak, hartzaileak. Izen asko jasotzen ditu dokumentazioak beraiei erreferentzia egiteko. Nortziren? Justizia administrazioko ofizialak.
Herri ze herri ibiltzen zirenak testigantzak jasotzen. Askotan, jendeak ez zekien erdaraz, eta itzultzaile lanak egiten zituzten. 16 eta 17 mendean, justizia administrazioa garatu zen modu ikaragarrian, ez bakarrik Nafarroan, Europa osoan, 16 mendetik aurrera. Orduan epaiketa pila bat egiten ziren. Eta beharrezkoa izan zen itzultzaile horren figura sortzea. Figura hori zabaldu zen asko eta bazeuden bi txanda, bi mota. Romanzadoak eta baskongadoak deitzen zieten. Alegia euskaraz testigantzak hartzen zituztenak eta gazteleraz hartzen zituztenak. Zer gertatzen da, 18. mendean, zentralismo borboniko honekin eta liberalismoarekin, ilustrazioarekin politika aldatzen hasten da, eta romanzadoak baserretzen hasten dira, edo errebelatzen, nolabait. Orduan hasten dira, kexaka, esanez, beraiek lan gutxiago daukatela, euskaldunek baino, baskongadoek baino. Zergatik, beraiek komisio bidez jasotzen zutelako dirua. Alegia, alik eta testigantza gehiago jaso, orduan diru gehiago jasotzen zuten. Funtsean, ordura arte euskaldun huts gisa hartu izan ziren hainbat eskualdetan, beraiek ere lan egiteko eskubidea aldarrikatu zuten. Ez zuten zalantzan jartzen euskaldunak zirenik. Erdara ere ulertzen hasiak ote ziren, horixe zen auzia. Existitzen ziren, Nafarroan, euskaldun bezala katalogatzen ziren herri batzuk eta beste batzuk castellano hablante. Orduan, 1778 urtean, gertatu zen epaiketa horretan, zer ebazten da, romanzadoek esaten zuten zerrenda horiek aldatu behar zirela eta elebidunak zirela Nafarroako herritar gehiena eta herri euskaldunen zerrenda txikitu behar zela. Beraiek lan gehiago eskuratzeko eta alegia ondorioz diru gehiago eskuratzeko. Orduan gaztelera hutsean lan egiten zutenek, egin zuten epaiketa hau besteen kontra. Ongi ulertu duzu. Zertarako jakin bi hizkuntza? Hobe bat bakarrik? Argien mendean harturiko erabakia. Eta kontutan izan behar da, orduan gauza arrunta zela, elebiduna izatea. Ez bakarrik Nafarroan eta Euskal Herri osoan, baizik eta Europa osoan, elebiduna izatea zen gauzarik arruntena bai Erdi Aroan eta bereziki aro modernoan, ez? Orduan, gero nazio estatuaren homogeneizazioarekin sustatu zen elebakarra izatea, alegia. Nazio bat, estatu bat, hizkuntza bat, hoiek guztien arteko lotura sustatzea. Baina aurretik oso naturala zen elebiduna izatea, edo eleanitza, ez elebiduna bakarrik. Beraz, tirabira hauetan, hartzaileek, komisarioek, tarteko eremu bat ere irudikatu zuten. Euskaldun izanagatik erdera ulertzen hasia zen eskualde mistoa. Herrien zerrenda, zegoen aldez aurretik 16. mendetik gutxi gora bera jada zehaztuta. Baina muga horiek aldatzen dira, epaiketa horren ondorioz. Ez da gaur egungo eremu euskaldun eta ez euskaldunaren gisakoak, baina zerbait antzekoa egin zuten orduan ere bai, ez? Herri euskaldunen zerrenda eta castellano hablantesen beste herrien zerrenda zegoen. Orduan, 1778an, azkenean, zer esan nahi dut, zer gertatzen da? Gazteleraz bakarrik hitz egiten zutenek irabazi zuten epaiketa. Eta lortu zuten herri euskaldunen zerrenda murriztea. Horrek zer suposatu zuen? Hortik aurrera testigantzak euskaraz bakarrik emateko aukera zeukanten herritarren kopurua mugatu zela asko. Eskubide hori kendu zitzaien herri hoiei. Ezaguna ez? Bai. Ezaguna egiten zaigu kontu hau. Historia ez omen da errepikatzen, baina errepikatu egiten da, behin eta berriz. Ikerketa honek ere erakusten duena da, urte eta mende asko daramatzagula gai berdinekin bueltaka. Orduan, 16. mendean marrazturiko maparen lerroa mugitu egiten da iparraldera. Eulate, Amilano, Lizarra, Artaxoa, Tafaia, Lerga, Eslaba, Irunberritik gora doan lerro berri bat marrazten dute. Herri asko kendu zituzten orduan zerrenda euskaldunetik. Tartean, Iruñerriko herri koxkorrasko. Hori da, batez ere Iruñerriko eta Iruñetik berako Agoitz inguruko ere bai herri asko kendu zituzten zerrenda euskaldunetik eta pasa zituzten gaztelera hutsezko zerrendara. Baina bai, ekarri behar dugu gogora, aro moderno ia guztian zehar, euskaldun peto-petoak zirela bai, Tafaia eta baita Lizarra ere bai.
Zientzia, Nupen podcasta. Hemezortzigarren mendean euskaraz ez zekiten komisarioek, eskribano erdaldun horiek, lehia bat hasi zuten lanpostu batzuk zirela medio. Epaiketara jo zuten, baita irabazi ere. Ulertzeko zegertatu zen, garai hartako testuingurua zein zen jakin behar dugu. Mugarri bezala, 1778 urtea kokatu dut, hor euskararen bilakaeran mugarri bat dagoelako, ez? Berakada horren abiapuntua koka genezake 16. mendean Nafarroaren konkistarekin eta monarkia hispanikoaren proiektu politikoarekin. 18. mende hasieran Borboiak iristen dira Espainiako korora, eta hor Borboien zentralismoa, ezta, sustatzen dute. Zentralismo politikoa, liberalismoa, politika egiteko beste modu bat, estatua homogeneizatzeko pauso berriak, horiek hasten dira 18. mende hasieratik aurrera. Eta bigarren erdian, horiek jada, hartzen dute sekulako abiadura eta potentzia, ezta? Eta argien mendea, itzalen mendea bilakatu zen euskararen dako. Dudarik ez, argien mendeak argilunak ditu. 18. mendean gauza itzel asko egin ziren munduan, demokraziaren alde, subiranotasunaren alde, zuzenbidea ikaragarri garatu zen, pentsalari marabilloso asko daude, garai hoietan Rousseau eta Voltaire eta bestelakoak oso gauza potenteak egin ziren, gaurko gizartean oraindik ere presente ditugun gauzak eta kontzeptuak orduan garatu zituzten, baina ikusi behar dira ere bai argi ilunak, ez? Eta iluntasunaren aldetik, aniztasunaren aldeko politikak falta izan ziren, eta aniztasuna diodanean zentzu guztietan esan nahi dut. Espainiako Carlos Hirugarrena, Borboiaren erregealdia dugu hemen. Carlos Hirugarrenarekin antzeko gauza bat gertatzen da, despotismo ilustratuaren paradoxa edo, ez? Alde batetik ilustrazioaren onurak sustatu zituen teknologiaren aldetik, modernizazioa ekarri zuen, gauza interesgarri asko, baina berriz ere ilustrazioaren marko horretan. Proiektu politiko horretan sartzen ez zena baztertuz eta albo batean utziz. Eta, foruen kontrako garaia da Carlos Hirugarrenarena ere bai, berak estatua homogeneizatu eta modernizatu nahi zuelako. Adibidez, Carlos Hirugarrenak sustatu zuen derrigorrezko hezkuntza. Hori positiboa zen, oso ilustratua, ez? Analfabetismoa ekiditeko modu bat, baina zein zen bira horren buelta edo, derrigorrezko hezkuntza hori beti ere izan behar zuela gaztelerazko hezkuntza, ezta? Orduan hortik aurrera ere bai, eskoletan eta euskararen presentzia da hasieratik kendu zuten, ez? Zentralismoa eta liberalismoa alde batetik, baina bazen beste faktore importantea ere. Etxean bertan, Nafarroan, eliteek ez zuten bertako hizkuntza euskara babestu. Ez zioten sostengurik eman, ez dago hortarako interesik. Orduan dena batera doa, interes praktikoak ere erdararen alde jartzen dira. Ikerketa honetan ere daukagun beste ondorio nagusietako bat horixe da. San berri dut foruen kontrako politikak koinziditzen duela euskararen kontrako politika horrekin, baina alde nabarmena dago bi horien arteko erantzunari erreparatzen badiogu. Ze foruen kontrako mehatxu hoien kontra Nafarroako instituzioak altxatu ziren, eta foruen defentsa aldarrikatu zen Nafarroako gortetan, geratzen zitzaion subiranotasun izpi hori aldarrikatu zuten, eta defendatu zen. Euskararen kontrako erasoen aurrean, etzen deus egin, zergatik, Nafarroako gortetan zeuden horiek ere elite bat zirelako. Orduan instituzioen aldetik, antztura hori ere nabarmendu behar da. Eta hori ez da bakarrik Nafarroan gertatu zen prozesu bat ere, Europako toki askotan, instituzioetan eta gortetan eta monarkietan erabiltzen zen hizkuntza beti zen refinatuena, ez? Eta gero herritarrek erabiltzen zutena bestelako bat izaten zen, ez? Oso ohikoa zen, Frantzian ere gertatu zen, ez? Bai, zonifikazioa ez da berria. Hizkuntz gatazkarena ez dela inondik ere kontu berria argi azaltzen du. Zonifikazioa ez da bat ere berria, ez? Egia da herriberan euskara galdu zela aurretik eta horretarako erdi arora jo behar dugu,
baina herriberako zonalde gehienak kenduta, gaur egun herriberatik gora dagoen guztia euskalduna zela, orain dela 200 urte arte. Eta egia da ere bai euskararen galerari buruz hitz egin dudala, baina hor ere erresistentziaren nabarmentzea gustatuko litzaidake, ze politika guzti horiek mantendu ziren Nafarroa osoan, baina batez ere eremu urbanoetan galdu zen euskara. Eta urbano diodanean Tafaia eta Lizarra ere sartzen ditut kasu honetan. Landa eremuetan edo Iruñetik gorako zonalde horietan euskara mantendu zen, eta hori ere txalotzeko modukoa da, naiz eta ize guztia eta politika guztia kontra eduki. Eta hori ere, txalotzekoa da. Zientzia puntu-puntuan entzun duzu. Nafarroako Unibertsitate Publikoaren podcasta. Gozatu zientziaz. Laguntzaileak Nafarroko Gobernua eta Zientziarako eta Teknologiarako Espainiako Fundazioa, Zientziaren eta Berrikuntzaren Ministerioa.